Zuk ze voluntariotza mota egiten zu? Bueno, nik elkarte baten parte hartzen dut, Euleuk deitzen den elkartean, eta egiten duguna proiektu desberdinek Senegalen. Orduen, Senegalera joaten gara, proiektu desberdinek eitzen, hezkuntza eta batez be, hori, hezkuntza eta emakumeak ze ikusia dekona. Nolatan egin zinen voluntario? Hemen familia arteko gauza bat da, izan be 2013an, nik 16 urte okina bezenean, gure etxera etorzan papa. Papa zan Senegaldarrume bat, 6 urtekoa, eta gozo gaizorik egon zan. Ordain irratian nire familiak entzun ban, harrera familia bat behar da biela. Eta gurasoak egin bien nire nebatan igaz berba, pres gauzen etortzeko umea gu gaine. Eta gu posarren baietz, ez? Eta papak bizitza aldatuzkun, ez? Egon zan gugaz aurrera tatzera ibilita 3 urte, eta hemen nire neba izango bazan moduen, ez? Bigarren neba. Eta gero papa joan zan Senegalera. Ja osatu inzan, eta Senegalera joan zan guk argi uki genuen hori. Gu ginela harrera familia, papak bere familia ekolaan, eta asko aipatzen dutzagun bebai bere familia ez astuteko, eta handekola jentea maitea bena, hemen bebai, baina han bebai. Eta orduan joan zan bertara papa. Eta, gu gelditu ginen kuriositateagaz, non biziko da, bera osasunez ondo dau, baina non biziko da, zelako familia, zelako ingurua, zelako etxea dana, ez? Sortzen jatzu zen galdera guzti hori. Eta orden animatu ginen da joan ginen Senegalera. Eta hortik sortu zen. Papak zenbat urte zituela egintzen duten bisita hori? 2017an izan zen, osake 12 urte. Bai. Familia osoa joan zinetan? Bai, gurasoak eta niene bat eta ni Laurok. Eta izan zen bizitzako bidarik onena. Bai. Zergatik? Ikutu izkun. Bai. Beti bidaiatu izan dugu gure pareko herrialdietara, ez? Diruegaz ondo gabizenak, herrialde aldetik, baina inoz ez dugu bidaiatu olako leku batera. Eta nik uste papa ez bazan egongo, ez genuen planteatu bezengo. Eta nola goratzen duzu Senegalera egintzen duten lehenengo bidaia hura? Lehenengoko egunean, gauean heldu ginen, gabaz, eta gaba horretan izan zen nora heldu gara. Osea, argirik bez, egon zen animali bat lurrean hilda, osea, izan zen nora etor gara. Eta hurreneko egunen kanpora urte ginen goizan, beste bizitasun batekin. Jente asko, kotxe asko, zarata asko, baina beba izan jente mundu oso egon zan danari alkarreri agurtzen. Eta horrek bai inpatkatu osten. Danak danari agurtzen, eta hori etzietara inbitetan, sartzeko esaten, dekiena ematen. Bidaia horretatik itzuli, eta zer? Gero sortu zen elkartea. Gero sortu zen Euleuk. Gu etor ginen ona asarratuta, munduagaz asarratuta, ez? Zelan alda posible izan hau guzti hau. Zelan alda posible izan, gu horrela bizitzea eta haiek horrela? Bai. Baina nahi genuen, alegindu, ez? Eta jenteari bai erakutsi. Osea, bi ideiarekin sortu ziren. Alde batetik, hemengo jentea bai ezagutzea Senegal, eta beste alde batetik, han alegintza laguntzen.